egoera hori. Eta gaur atxalde honetan, Tolosan gaur Kristau etxean, uste dugu badagoela irtera bat, egoera hori, eta hori dela eta konbidatu dugu norbait, gurekin dagoena, eta onbietorri eman nahi diogu, arratsaldeon Karmele, eta bera Karmele da jurretakoa, esan digun bezala oraintxe, Durankon ondoan dagoen beste herri bat, eta bera gurekin izango du hitzaldi hau, garatuko du hitzaldi hau, eta espero dugu benetan pentsatu araztea eta aurkitzea, nolabait zintera dagoen indarkeri hori aurre egiteko. Nahi dezunean, Karmele, eta nahi dezu zuri buruz gehiago esantzazu, ez dut, ia ez dut esanta. Eskerrik asko, Ramoni. Bueno, leheniko eta behin, nor maiz ni. Ni Karmele beste naiz, Bizkaitarra, Jurretakoa horregatik izkeran, nabarituko duzue behitzen ikustarra. Askotan zetak ez esak ditut eta berantzizan. Nire aguantak hitzaldi honetarako esan askorik ez. Baina, emakumea naiz, horrek zerbait laguntzen du. Aurre hezitzaileen ikasketak egina ditut, hor psikologia aldetik eta hezkuntza aldetik zerbait ere, abal txiki bat dut. Eraikuntzan egiten du lan, obran, gizonai agintzen, nola egin dituzten gauzak. Orduan, gizon arloa eta emango parekontasunero, berdintasun edo hor agertzen dira konfliktoak oso nabarian bizi ditut, eta Elizarloan aspalditik gazteen artean lan egiten dut, orduan gazteek eta karten pentsaera, pentsamentu berriak eta askotan aztertu, miatu eta baita ere ez da behatu. Gutxi gora bera hori egin. Zer da emakumeenganako indarkeria? Zer da? Emakumeenganako indarkeria, emakumea bakarrik eta bakarrik emakumea izateagatik egindako indarkeria da. Emakumea helburu duen edozein indarkeria ekintza da. Hau da, bai bizeke fisikoa, bai sexuala edo bai psikopatikoa. Gauzak izango ditut ja entzuna dituguna, baina esan behar da, bai? Eragiten diena edo eragin diezakeena, zer eskotan ez dugu kontutan hartzen. Hartzen dugu ematen dena, eroman dena, baina ez zein den hasia, kimua edo erremuina ekarri dezakena indarkeria hori, ez da? Da bizanik bai bizitza publikoan eta pribatuan, non gehien ematen dena. Arlo publikoan, askotan, pizkat distantziak eta moduak zaintzen ditugu, baina gero pribatuan beste gauza bat. Indarkeria fisiko zuzena, ez dago askorik zetan azaldu beharrik ez da, kolpeak, jipoiak eta horre gauza. Gero, indarkeria psikologikoak, mespresatzea, gutxienetzea, dago. Askatasun kentze arbitrarioa, ezin duzu egin hau, ezin zara joan ara, edo gorutegi edo kasu nio doalako, beste inongo izu edo beste inongo arrazoi barik. Gero, familiarrak eta lagunak ikustea debekatzea, ero mugatzea edo saltaia. Oso fuertia da, baina egia da, gertatzen dela. Emakumearenak diren objektuen lapurketa edo txikizioa, hau da, oroimena, edo dituzten loturak bere familiarekin edo ingurukoekin, horretarak kendu murriztu edo errakoa. Eta, orain ari dira, honetaz programan daiten bai irrati eta telebizten da hori, baina egia da, hau dela, azkenengo puntuak kontrola eta mugak, non, noiz, norekin, nola, zertan. Hau edala puntu bat kontuan hartu behar dela. Askotan, naztatzen da maitearekin, babestu nahiarekin, norberengan izan leken interes, benetazko interesa, eta ez da horrela. Ez da horrela.
Zeretan, norbait maite bat duzu, azke lagatzen duzu, bai zaintzen duzula, baina ez duzu kontrolatzen. Eta bada zaindu, eta beste gauza da kontrolatu. Gauzak ezberdinak dira. Noiz hasten da? Askotan hartzen ditugu, askotan ditugu behin heldutasun batera heltzerakoan, eta beti lotzen dugu bikotearekin edo maitasun erlazioekin. Baina ordea, gehien ematen da etxeko lekuetan eta neskatzetan eta ume txikietan. Ume txikietan. Sexu femeninoko aurrengan, hain zuzen ere, pentsatzen dugu, baina askoz gehiago. Etxe barruan edo non pentsatzen den ziur daudela, hortzi izaten da, eta neskatzek ere, horrez gain, baita ere, kuadriletan. Kuadriletan askotan presio soziala bultzatzen dituzte, neskatza bultzatzen dute, egiten ez duena nahi, benetan ez duena nahi. Baina presioa halakoa da, bai iragarkietan, bai medioetan agertzen den presioa, gehien batek sexu arloan, eta hain halakoa da, nahi eta norberak prestez egon, ero gogorik, ero nahi ez izan, presio sozialak bai bultzatzen dutela, prestatzera olako gauzetara. Eta hori ere indarkeria da. Orokorrean instituzionalizatuta egoten diren eremuetan, ezta? Etxean, bikote harremanetan, gizarte eta kultura arloetan, derrigorrezko ezkontzak, sexu esklabotza, mutilazio genitalak, lapidazioak, hau badela gai gozo gogorra, eta, gero zerbait mentatuko dute horren gain, ezta? Norberen buruaren aurkako ekintzak egitera bultzatzen gaituenean. Moda dela, ahalik eta argalen, politen, edo egotearren, eramaten ditu suizidio, eskenien ezin dugu soportatu presioa da suizidatzera, edo argaltzeko dieta kaltegarrietara, edo baita ere, autoestimu eskasa. Erakartzen ditu beste arazo batzuk, non askotan ematen du, esateko, askotan eske lan-larrei ematen dute institutuan. Hainbeste gauzetara ezin da egon, eske presio larri daukada, hor askotan izkutatzen dira beste gauza batzuk. Pertsona osasuna galtzen ari denean, horako jokar ekartzen dituztenean, lanpituta egoterren normalen ez da izaten. Beste zerbait dagoela, azpitik, gordeta, eta ezin dugu sumatu nik kasu bat izan nuen, eskatza batena, etzela eskolara joaten, institutura, etzela joaten, botaka egiten zuen maiz, buruko minak, egia esan, familia arteko bai daukatela, erentzia bat horre migrainak edo dizenak, ezta? Eta, beti buruko mina zeukala da, botaka da egiten zuen benetan, gero denboretara jakin genduen, bullyinga egiten ziotela eskola. Eta, baita ematen zuen, ezin du egin hau, berak goizik esartu behar da, lo asko egin behar du, egia esan, lo asko egiten zuen, baina zan mundutik apartatzea. Orduen kontuz, lanpetu egotea, hori ekintzak entzea bat edo beste errezago izaten da beste gauza batzu bat. Beste gauza, lekuetutara begiratu behar da, holako sintoma duenean. Emakumeren ganako indarkeriaren kimu eta ernamuina non daude. Askotan ez gara konturatzen, kimu txiki bada, ez da ezer, aula, freskua, ez da hori erraza da. Ez gara konturatzen hori denbora pixkat eman ezkero, adarra bihurtzen dela, eta gero adarra. Eta gero, azkenean bukatzen du fruituak ematen. Eta horren izen bat eta lehenago moztu, eta kendu, are hobeto. Eta gehienak etxeko edo familiaren intimitatean ohitura egiten dira. Oso adibidez, komentarioak, ez da, iruzkinetan. Komentario lehenloak, txiste errezak, zerbait gaizki egiten denean, edo torpetasun bat pizkate, ez? Hain tontua da txistea, ez dela merezi izan antzen dire. Baina, botata dago. Hor da.
Gizonak bikotea amarekin parekatzen danean, askotan hori bikoteen artean esaten da tirabirago asuntoa, baina kontua da zer. Esaten duzunean zure bikoteari, nire ama bai hori bai emakumia. Zer esaten nahi zara zure bikotetaz? Ez dela bestekoa, ez bakarrik konparatzearen. Ez duela neurri nahikoa zuentzako. Hori zaten ari zara, ezta? Garrantziako keinuetan kategorizatzen denean, adibidez, autirikoa da bat lehenko etxetan bentzet, aitak dauka toki bat, mai toki bat. Heltzen da sukaldera, da bere tokia. Da bardindan zer egiten nahi zen, nor dagoen edo zer dagoen, libre egon behar da bai gabe, edo bestela, ja keixue dago. Baina, zer, raskaltzea etorri naiz, zer da, nire tokia da. Zergatik, tokia, bai, zer da bi? Eskainuak erabazituzu edo, ez? Hori da beste gauza bat, ez? Bardin da zer, hau da nire tokia eta neu naz jaun eta jabe, eta neu eseri bene izemen, ni nahi dudanean, gogua daukadanean. Tontokiri bat ematen du. Ez tokirik osatzen zaio, beti esartzen dago. Bueno, inoiz ezelik ez alizatea, edo agaiti bestetik ezin alizatea. Hori ez da, inungo motiborik, azarratzeko edo erreklamatzeko toki hori. Emakumea izateak zer ikusia ematen zaioenean edozein ekintzetan. Tipikoena, gidatzena. Ez? Tipikoena. Bueno, nik izan batzuk buelta batzuk ematen dizkio kotxekin, ez da ni lartrebean izanako ere, baina gaur egun lehen basetekeen ze emakumeak askotan ohiturarik. Baina gaur hori komentario hori sobera da. Ez daka zentzunik, ze gaur egun emakumea ohituta gaude kotxeak eramaten, eta gaude gizona trebiak, autoropiak eta alderantziz ere, emakumeak trebiak eta autoropiak. Horrez dago, baina egia da, lehenagoko ertetzen den irezkina, hoxe da, tak, emako izan dira. Edo zelanetan, zelaren araberaren, hori agertzen da. Nik ez dut ulertzen gauza bat. Nola leike? Emakume batek, kako borratza, daki erabiltzen, halako lan egiteko, eta ez da kapaz, destornillo bat hartzeko, da tornillo bat askatzeko. Zerbait tornillo bat askatu behar denean, beti gizonen baten bila. Hori da emakumean bere buruaren kontrakoa egiten duena, Eta onartzen duena, nien azkapaz hori egiteko. Barkatu? Kapazara 11.000 korapilo emateko ari bati, eta irudi izugarri polita datzeko, eta ez ere kapaz destornillaretik gultek moteko? Ez duzu frogatu, hori argi dago, ez duzu frogatu. Da lehenko sensazioa beti izaten da raro, baina ekin egin oso da. Ez da gauza hori. Nik esan dizute erakuntzan egiten da, pixok erakusten ditut eta planuekin ibiltzen esatzen horrela. Komentario tipiko. Emakumea dator, da dino, ez planua nik ez ditut ulertzen. Nik esan dino, parkatu zu egiten duzu, laborrak egiten dituzu, kako horratzekin edo artilekin egiten zara, zerbait. Da, hor aldizkari ulertzen dituzu, lasai, hau asko zer errezagoa. Askotan emakume gure buruari egiten diogu. Aurre, frogatu gauza, lehenengotan beti ez da ertetzen ondo, baina ekinean, ez da? Baina egia da, puntu horretan da, baita ere ze bat handiz. Peinolan gizon bati lagundu, aldatu nion kotxearen pilak entzatu pasotan, esan kapaz. Esan kapaz, gizona zan, baina, normala. Ez nio gizona tontu ero lerdua zena, ez egon dituta. Horren erreza, ez egon dituta orduan zer. Tipua, eginenan, trabez baten, enbia zen, ikusi nuen, lagundu gizut, uste duzuen, nik, gaitik abestaitik aldatu behar zen ditut orduan. Bion artean, tikitak aldatu genuen. Asuntua da, hemen heldu gaia berdintasunera. Indarkeriak eta berdintasuna zer ikusi dauka? Nik uste bat abestearekin lotuta aldeko. Zeren,
normalen indarkeria egiten da pentsatzen duguna gu baino ahulagoa denen gainean. Bardintzen, umea, pertsona zaharra, beste kultur batekoa, pentsatzen duguna gu baino gutxiagoa dela. Horren gainean jartzen dugu dela. Gure pareko bada, edo pareko ikusten badugu, hor ja, tentu zubitzen gara, da pizkat negoziatu edo, horre arte hartu behar da. Baina gu uste badugu gainetik dago dela, hor sortzen da indarkeria. Orduan, berdintasuna. Baina nire galdera da, berdintasuna da parekotasuna. Zer berdinak ez gara. Gizon eta emakume berdinak ez gara. Eta nire ustez ezin gara izan. Ezin gara izan, eta egia da dagoen zer handiena, ezberdintasun handiena da, emakumea gai dela umea egiteko, eta gizona gai da emakumea aurrun ipintzeko. Orduan ez gara berdin, ez? Eta horrek psikologikoki eta hainbat arlotan, gehien bat adin baten edo adin tarte baten eragin handia dauka. Adin horren aurretik prestatzen ari garenean eta ostean esperientzia izan duzulako eta pasatzen denean. Emako batek, umerik ez dituenean, egia esan, egia da bestera bat ere balditzik jotia, baina bai egon dela prest bere buruan, ama izateko. Orduan, horrek gauzak aldatzen ditu zehar. Oin, parekatasunera joten berdintasuna eta parekotasuna. Sinonimo dira, eta erabilen dira gauza berdinesteko, baina bakotxa dagoetek bere esan dira. Eta ezberdintasun horrek, uste dagoela hemen dagoela kapoa gotxe. Berdinestea da, ni da hau berdina gara. Ekarri begiratu eta berdina gara. Parekotasuna da, ekarri begiratu da, ez gara berdina. Baina balio berdina hau. Gauza berdinetarako balio dugu. Bakotxak baliteke, abaloz berdinak erabiltzea, baina. Eta nik adibidea, burutu zaidan adibidea da, bizikleta bat. Zein da garrantzitsuena? Horreko gurpila, batzeko gurpila. Zer uste duzuen? Bata zenbeste egentzen baduzu, eso senyora, ez? Horrein, demagun, gurpil bat beste baino, garrantzitsuagoa da. Kasuntan zein izango ditzake gurpil gizon eta gurpil emakumea. Galdera tontua da. Badakigu, ez da esenplu bat, adibide bat, baina hortzago dure berdintasuna. Ez berdina dira. Bata aurrean doa, manilarrak esagiatzen du, baina beste eramaten du, katia, indarra justu mugitzen duena pedalekin. Biak dira gurpila. Bakotxak erakoa dauka. Ez dira berdina. Baina beparekoa, bata bestean, barik ezin du. Hemen, irudi batzuk sortu ditut, pixkat ikusteko ez da. Gurpil bat, gurpila, haren biziketaren gurpila dauka. Baina, zelakua. Eta bestea, nora guaz. Ez? Edo hemen, gurpil bakarra. Ez da inora, behar du, inventu guztia. Eta inventu guztia baldin badakagu, baina gauza poli bat egiten badugu kako horratzakin, ez du balio, ez dut ikusteko, darrazkia dotatzeko, eta bitxikeria ganez, ez? Baina bere funtzio egiteko ez balio. Konflikto honen konponbidean Jesusek, kristotasunak, zer esanik badu, edo izilik egon. Goazen iturbura. Askotan, mentatu duanean Jesusek emandako eredua benetan dela baliogarriena, balio duena. Orduan agertzen dira hor, apaiz, abade, obispu, apespiku eta sotana guztia. Da egia esan, hori gure bizitzan ere gertatzen ez da,
Eliza Katolikoarekin edo alde batekin kristotasuna oso zabala da. Baina egia esan, eskaz edo gutxitan joaten garela iturburura. Ez dakigu Biblia esan dira, ez dakigu kulturarik irakurtzeko. Eta askotan kristotasunetaz, zer da norma, zer da txarra, zer egin behar den, zer ez den egin behar, baina ez dugu irakurri. Bizi gara, kontatu digutenaz. Hori egia ote da ez. Alama edo ez. Onde interpretatua dago edo ez. Bueno, guazen tribura. Ia zer dira ez digun. Nere guzetan nola bizi zen emakumea Jesusen denboratan. Jesusek, lehen esan dut Jesusen eredu dela zuzenena, hoberena, eredua, letra handia. Baina Jesus ez gogorren geltzen zaigu, ez da? 2000 urte, berrizta urte pilua. Pilua da, ez da? Arrezkero zenbat inventu ditugu, ez da? Mogikorra diablo. Baita ere, baina, bueno, ez? Argia, kotxia. Baina egia da, barruko behar izena, harimako behar izena, pertsona zenaren, barruaren behar izena, bardin bardin. Eta, bueno, ez dago ikusterik, aspaldiko idatziak, historio, arpizinatu izan ezkero, ere portzen ezkero hori ikusten dugu. Azkenian gaurko beharkizunak orduko bardina direla. Bestera goten modatzen garela, bai. Etxera igugaioan egoten garela, eta lehen mandaz manda edo danak egizi zirela. Zerbaien horrean, bueno, bai. Baina horrela zen dira mediera moldatzeko erabatzuk, ez da? Semea jaiotzea posarra zen zen. Etxiko jasuk eta txuleta irakortzea orai. Zeren, laigeko era izan dute irudia jarri, ze, bueno, divertigarriagoa direlako totxua agertzea baina, ez da? Ba, familian, aita zan, jaun eta jabe, berak egin eta ez egin ziteken nahi zuena. Semea labak salgai egoten zidan, semea gutxiago, semea horrek hartzen zuen familiana. Baina laba azkenean zan, dotearen bidez, etxeko posizioa hobetzen zuena. Horren, bueno, momentu batek behar izan ezkero, alaba saltzen zen, 12 urte baina nena bazitu. Eta gero, eta galera, bezkontua izan zen 12 urte baino gero, eta gero, 12 urte gero, hor bai zeukala da, onartzea, desonartzea, kartzen zintzaidan, izan nahi euskara gaia dagoa. Baina, normalean ondo goberritzen dugunez, aitak esatakoa hori egiten zen. Aitak etxean, zemeak zuen egitasuna, beti bai jateko, beti norbaiten menpe. Eta norbaiten menpe espazengoen, baziteken oraindik aretxarrago izatea. Zeren orduan esaukaten nok ez enperitu, esaukaten nor ez izena, edo zeinek edo zein gauzen egin zitzaiken, eta ez zaukaten nola defenditu. Bari agartzen zaigu hitzan Biblian honako esenplua. Aita zan bera bakarrik, jarteko gaitik bera bakarrik ematen zituen eskerrak. Beste inok ez zaukaten ahalmenik. Aita zan, jaun eta jabe, egin eta ez egiten zuen, nahi zuen erara. Eskon bizitza. Erderaz jarrita dago, euskaraz ez ditu dela gorkitu, ez da? Baina badaude, 7 elementu edo, bata bikotea, beste esan, emazteren eskon gaiaren presioa, gero maitasune, mankor zerak edo, horra noten ziren, baina zire azkenian txampun batzuk edo zer batzuk, dotea, zer garatzen zuen neskak etxetik, eskontzako kontratua zen, salmenta bat. Emakumea alaba ikizan saldu. Horren besteko gaitik, dotea, zer ordean, etxera gueltatzen baduzu zer karriko du guelta,
bada txarto portatu dalako ordua paperin irteko da, baina bada ni gaitu nahizelako orduan bueltatuko dut hori besteko, zain, kontratu bat, baina gaur edozein kontratu egin dugun bezalatua. Gero zago, eskontza bera, zen aurko egiten zan lehenengoko konpromisua edo familia arteko konpromisua kontratua sinatu eta zer hori, eta gero eskontza zena, berez, ezta? Eskontza zenean, egun hartan emakumeak erakutsi zitekeen aurpegia, baina kasuntan arkitu ditut irudi batzuk eta oso irudi modernoa dira, non eskontzen eskabatalako rabino garrantzitsu batekin, eta gure agertzen fariseo ero, eta oraindik egiten dute legea eta gindua gogortu gehiago santutasunaren seinale balitz bezala. Berez, eskontza bat tipikoa da hau, non ikusten dugun emakumea, aurpea erabiltzita, baina bakarrik eskontzan eta gaztetxoa zirenean dantza batzu zeuden, eta orduan bebai aurpea erakusten zuten. Hori hirietan. Baina, zer inguruko edo lanetan, praktikoagoa esan, eta askotan gizonek ingurukasan lanera, bai ardizain, bai orduko lanetara, eta orduan, bai eramaten zutela aurpegia erabiltzea, baina burua lotuta bi mantukin, lotuta burua gutxienez. Eta gero, baldin bazegoen bagentia edo jaiegun lanegun ezanean, orduan estatzen zuten gehiago aurpegia. Emakumeen bizitza, eskontza bizitza izan zen, etxeko lan guztiak, kanpoko lan guztiak, eta umeak zaindu, beste emakume batzutik bizi, soportatu antzegoenaz, poligamia gana zegoen, gehien bat aberatza zirenean, hainbeste nirua zaigeten familia guzti hori jateko goteko eta mantentzeko oso zaila egiten zen. Baina, ematen zuten egun, da hori, zeren truke? Zabai bat, dutxu bat, eta jalo gain truke. Da hori ere, gizonak kapritxo basuran agaitik edo ezetik egun baten beste edo askotan ez ematian, pasetekeen nagoen izatea ere. Ematen zuten lanetan, emakumeak danak elkartuta, dana batuta, hauren lanetan, eta egun guztia lanetan. Esan doa bezala, poligamia ematen zen, eta hemen ikusten duzue, hone diez hiriko emakumeak. Horrein ezagutzen duen burka ikusi ditugun burukak edo. Pentsatu, gaurko ropajeak, antzineko antzerako da, 2000 urteko parekoak asko eta asko. Sintetikoak izango dira, baina. Alarguntasuna, emakume bat alarguntzen zenean, geritzen zen, ezer gabe. Ez gizon, ez abizen, ez etxe, ez ezarrez. Seme-alabak baldin bazituen, gizonaren etxearekin, seme-alabak hasi arte, bizitziteke, eta gero semeak, alabak ez, semeak erabakitzen zuen, zer egin amarekin eta arrebekin. Zer egin, haixeke. Eta, baldin bazegoen beste emakumea alarguntzen bazen, seme-alaba gabe, ondoren zegoen koinatuen esku. Besteak koinatu bat, edo beste batek, erabaki bazuen, berekin hauren eskubideen arabera, eskontzen bazan, edo ez, emakumearekin, eta haurek esan arte, emakumeak ezin zuen ezer egin. Ez non bizi, ez zer jan. Da bizitziteken, 6 hilabete, 8 hilabete, askotan geltzen zaila prostituzioa edo bide eskasa. Kanpoko bizitza. Lehizen da etxeko bizitza, etxe barruko bizitza. Kanpoko bizitza. Hainbeste arropa mota ikuste ditugu, batzuk aurpegia estalita, haize gehiago sartzen zaio gabari, hori baino, baina hau esan oso tipikoa. Arpeian jarri, dingilizke gauzak, zintzilikon gauzak, ez erantzeko. Esan dugu bezala, baserri inguruko lanetan libreagoa zen erropajean edo aurpegien arabera, erakustea zer erakustea. Hori dira gaztetxo eskongabeak. Ez da goiti bera,
ikuste dira, bueno, gaztetxoa dira, haie baino. Eskola gutietza bakarra zen. Itxure duen nesek ezin zuten, ez ziren kapaz ikasteko. Eta, bueno, baita ere, ez ziren kapaz ikasteko, ez irakurtzen ikasteko, ez da ere, bueno, bizitza publikoan konpontzeko. Hau da, adibidez, juizio batera, epaiketa batera joateko emakumea ez du balio. Zeren etxure dunez, zaukan oso gaitasun handia gaizkurrak ezateko, orduan esan fidatzekoa. Nondik ataratzen da hori? Lehenengo eta behin, ebak zera Dani konbintzitu zuelako, eta gero, Sara, Abrahamen emakumea ere gezurra zuelako, egia da, ez da egia ez den entzun, ez dizera, ez agartzen da pasaia bat. Da hortik atatzen da, emakumea okela hori errestasun hori gezurretara, orduan, epaiketa baten ez du balio bere testigantza, ez du balio. Ezetarako ez. Erlijio arloan, emakumeak ezin zuen ulertu, suposatzen zen ez zuela ulertzen erlijioa, ez zen fedea, jangoiko edari, esan kapaz. Orduan ez okan zein erakasten, bai bete behar zuela legea. Hori bai bete, baina ez zuken estudidik. Templuan ero, sinagogan ero, puntu arloan ero, emakua ez da, gurpen arloetan, beti aparte moten zen, gizonekin kontaturik ez, eta urruinetik entzuten zuen, zuen entzun, kantak, salmoak, erakurtzen zena, baina ez zuten, ez okaten, haurek ezin zuten ez galdetu, ez abez. Beste gara zuzaidana da, emakume eskondu batek, zerbait galdetu ezkero, erantzun behar zitzaion, hitz gutxiki. Azalpen handirik ez, hitz gutxiki gipatu. Eta, bueno, gitxi gura bera, nola bai batzeko esan dudan guztia zen, nola bizitzen emakumea, bazan oso egoera deprimitua, ez zeuken pentsatzeko eskubiderik, ez zeuken representasun pentsatu, ez da erabatek hartzen eskubiderik, txartu ikusita zegoen emakume batek aurreratzen bandura zan zerbait leitera. Azkenean, ez zeukan ez da kategoriarik ere. Izan dike, mogarren kategoria ez zeukan kategoria. Zan, etxeko bezetrezen hor, egarri bat, ondo bazetarren ondo, eta txartu ez bazetarren bat. Ez zeukan beste... Da, claro, gizonak kaletik ebaku bat ez zuten agutu. Eta ama izan, etxeko izan edo kanpoko edo osokoa. Oso txartuko ikusita zegoen. Eta bazen eskriben edo religiosun ikasleak, emaku batekin burutzatzea txartu ikusita zegoen, eta ez da dako. Apartatu inberzen, eta ezin zitzaren emakumeari hitzen hon zeren, ez testu baten arabera, suposatzen da emakumeak ingainetuko zuela, eta azkenian bere artimainakin, moralki hori eskuaritazioa. Eta ez da baita gauza, baina nola bai hartzen baldin baitugu, dana batera pilatuta ez. Dana batera igual zaila da. Baina askotazo ez ditugu bizigu, gure etxetan, ingurutan, igual esain hain deprimitua, baina bai horrako. Hau, dibortzetu gara bera ez dut zein. Dibortzetu ziteken, kaprizuz. Hau zatu den duzu, zatzen gako askaria. Txetik kanpoa. Ero, esaten zuen gizonak, ez bai, oso hitzeiten, beste gizon batekin ikusi ditut hitzeiten. Emakumeak ez dituten barren da. Ikusi zaitu, eta punto. Horri nekua da, etxetik handei. Emakumeak esan ningu defentzari. Zoa, gizaren kapritxora, orduan pentsatzen bazuen emakumea lanterra zara, etorpia, ez zuela balio batako besterako, bere guztuko alko zan, emakume larri baldin bazetan, beste batek ezin kapritxura baldin bazeben, bata bota, beste jartu. Horren dara ez.
oso bizi modu latza. Eta gogorra. Orain, ari baten ikus ezagun, ari baten zentura aurrera doa, Jesusek nola? Claro, a ver, bizi zen, orduko denporatan, gizona zen, gizona lez, beste gizon bat. Ez dugu zagatik kalte egin beharrik emakumeari, orain, propos, ez? Baina nola bizi zuen Jesus emakumeari harremana? Oso testuak askok eta asko ezagutzen dituguna, gaztetxoak baliteke hainbeste entzun barekoa, baina erdin batekoak askotan entzun ditugu, ez bada ere kritikanez edo kaleko giroan bez, baina bai entzun da ditugula. Horregatik animatu naiz, Markosen evangelioaren arabera, ez egitezte beldurtu, evangelioetarren, baina ikusi dugu puntu harin batzutan, Jesusek zen olako harremana zeukan emakumea. Bueno, hau ez dut esan, behira. Antzineko testamentuan idatzi zen hizkuntzan, hebrearra zuzen ere, santu, zuzena izan, eta jainkotia izaterik ezeukaten emakumetzako espresiorik. Ezeukaten emakumetzako parekorik. Suposatzen da emakumea ezin zela zen, inoiz ezin zan zen, santu, inoiz zuzena, gustua edo ez, dago nukera, ez da ere jainkotia. Ezak kapaz. Ordan ez horren hitzik ere eraentzako. Jesus entratua. Hau kasua oso ezaguna da, ez da. Hori da gutxi entzun dut, Pedrok Jesus ukatu zuela, epaiketan. Zegoenean partioan zabatu, ukatu ez zuela, ze bera baian osatu zuelako. Beste komentario matxista bat, ez da? Baina, bueno, puntutxoak. Orduen, ikusten dugu hemen, osatzen duanean, Markos oso motxa da bere espresioetan, bai? Orduen horrein dira panoreak handia, zega hitz gutxitan egiten dudana. Jesus beraren gana urbildu zen, eskutik hartu, eta altzatzen jaikitzen lagundu. Gizon bat, emakume baten gana, emakumei laguntzera, barkatu, Jesus. Hor, labandu Josu baina ondo, Bati bat, emakume bati hitz egitea. Hitz egitea, apaltasun ez hori gobide eseko gaizetik kanpo, Eskua eman, ikutu, emakume ikutu. Eta lagundu. Odolgatzea edo dariola zeukan emakumeak. Esaten digu, asko oso ezagutzen dugu. 12 urte zigon zala, gaizorik emakumea, eta zeukan bi guztia dutu zuela medikuetan. Horrek esaten digu, pizkat emakumea dira zeukan. Orduan, bazen familia batekoa, nahiko garrantzitsu edo, medikuen gana, kontrolatu emakume bat, hilekoarekin edo odoretan zegoenean, ezin zela hurbildu ez inoren gana, ez zeren gana. Eta umeak egizitezun eta nogei honetan, aparte egizitezan, guztiz zer loia zan, zikina, loia. Eta emakume hau, balore hori izan zuen emakumea, jentea artean joatia, zer norbaitek ezagutuko alu, edo jakiko alu bera erasoa, harrikarka hilin zuten atara, erretik kanpo eta hilean. Jesusek berikutua sentitu zuen. Jesusen sensibilidade hori, ez da? Bat, jente guztien aurrean osatu zuen. Ez ziren esan, torri hona, bastarrera, ensoaz etxera, da osatuta zaude, ez. Jesusek alaba deitu zion. Alaba, bere etxean onartua. Norberan etxetik kanpo duten zutu eta parte bizizen dagoa, etxetik horako bastarren baten edo bizizana 12 urtez, alaba deitzen dio. Etxera onartua, esaten dio. Eta edozein gizon bezala,
herriaren ordezkari jartzen du. Onarpen hori egin zioen. Beste kaso bat, Jairoren alabaren sendaketa. Kasu honetan, gertatzen dena da, alaba gaixorik dagoela, algoen ez da dintzuna, eta doa gizuna hau, ez da dinen, Jesus, ni alaba gaixorik dago, ez da lagun. Eta Jesus izketan dago, eta guztat egiten du, mesedez Jesus, gertatzen da emakume horrena, eta ondana, eta algoen etortzen dira etxeko, gertatzen utzilean lama, reskatu ari da. Eta Jesus orduan, ez den dio, lasai, biziak laguntzen dio, eta ikutzen du hildako bat. Hildako bat ikutzea, esan nahi zuen, gero, egin zutela garbiketen rito guztiak, eskina zegoela, existekela falsinago gara tempura eranorakoa, baina Jesus esan eranieko handure onza, kutu, eta altzatu. Hemen dago atzerretan bat, Zirio Finizia bat, hola Israelik iparraldera hortik, Jesus irten zan, nekatuta bere ikasleekin, nazko ondoren, esan baten pakeni, jente haurien bila egitzen zian, apartatu ziren, eta konzian deskatzera. Dara hartzera, deskatzen dio, bera da osatzea. Jesus dio, diotzo, ezin ditzen hori, Israel darra ezan bati, baina emakumeak jarraitzen du, eskatzen eta eskatzen. Emakumeak eskaira zentzen. Bere labagatik dugu gara izan. Nahi zuen etorkizun bat bere lagatzako. Ez dugu nahi hori gure zera lagatzako, etorkizun hon bat. Jesusek izin ziren ukatu eta osatu izuen. Da honeaz pizkat Jesus zabaltzen du, atea, ze beti kristentasuna, beti lotzen da, judutarrekin, herri batekin, herri aparta batekin, baina beben Jesus zabaltzen ditu atea, eta dino ez, nire mesua, da montzako da. Honako, da kanpo entzako da. Ezkontzaren senarremazteko arteko polemika bat sortzen dago, eta senarraren ogotik botatzen zen emakumea egoera, neganarkan gelditzen zen, oso larria izaten zen eta humilgarria, eta nola bueltatu hola etxeko dena. Da Jesusek hemen, emakumea defendituz, eta bere egoera barbituz, gizona jartzen du etokia. Zaten dio bai, lehenengoko ideia zan, eitzen, bere zuen botatzia. Moisesek onartu zuen bai, bide gorra sartu zen, zuen bihotz gogorrak hori. Baina ez da hori jaurituaren asmoa, ez izan hori jaurituaren asmoa lehenengoko. Eta bete derazik egiten dio gizonari, bere konpromiso emakumearekin. Beste datu bat, han egon ziren gizonak egongo ziren aberatzagoak eta pobreagoak ere. Templuan, horren doaia ematen, humiltzen ziren, jartzen zen horrek aldearako bajoia arkan diotzuk eta baiteko gizonak, aberatzagoa zirenak, diru xorroan zitu, txarkai eta, zer badi eman duen. Eta guitzen da emakumea, entzun ere esan ditu. Da, hande, emeste jentearen artean, togo zen, hola, eta utzi eta garraitu. Eta Jesusek ikusten du. Zer sensibilitatea? Zer lastan ikusten da bere komentarioan, bere esatean, ez da? Begia desura emakumea, inor baino gehiago botan du. Zer botan du, izan duen guztia. Baina egongo zian, bai. A ber, bitzan pontxo botasun ez, bai, beste gizon bate botako zituzten. Lautxan, bueno, nire gutxi zegoetan, ez? Baina Jesusek emakumea. Berriro. Gizon pila zegoen, emakume gutxi dugu zian zego asko. Baina emakumea katzen da, Jesusek. Emakume batek Jesusen
Jesus gantzutu zuen olio usaingarriarekin. Emakumeak ikusi zuen Jesus errege zela. Bere esperientzia Jesusengan ikusi zuena, oso berezia zen Jesusen egiten zuena. Ezen normala. Inungo intenera ez. Horain ikusten dugu normala, Jesus maite zuen, dana maite zituzten, dana maite zituen, eta... Barkatu, Dana maite zituen, eta oso lastangarria zen, eta oso retagarria, hitzonak zituen dantzako, eta dana konferentzen zuen, ez dakia. Zinpoia konversiona, ematen ziren. Ez den zuen esaten zuena. Baina bai bere denporetarako, bai legek pila puntu zituela, pero bueno, legek zartuta zeukanak egera, puzkatu zituen. Zeharo, txikitu, bakarrik emakumeari zeukaten begiragonatik ez, onartzea gonatik. Hau egiten zuten, olio zekarria horatzen gutik eta, zan profetek, antxinek profetak egiten zutena, norbait erregea esandatzerakoan, bazan marka bat, jainkoaren berinkapena zeukaten ez da. Hemen emakumeak egiten da hori egiten du, errege izendatu. Inokintzen ulertu, da zeun asko beraren asko izun ulertuko. Baina zerbait mugitu zuen egitera. Eta Jesus zen altzion, emakumea, betiz pasau, osabana, oina jarritzea, burua. Burua ezikutu emakumea ez, horrein ez, bota errofetan bidera. Ez, onartu zuen. Eta dara beste dut, hau, zer mako beda hori. Horrek ez dakit hori, maixu hori. Eta horrez dut, zuen ez dakit zuzetan egin. Zuen ez duzu hortzen, ez dakit zuen. Jesus egitzen zen emakumeekin beste ikasleak esan. Zuen uste duzuen, esan duguna emakumea ze kategoria bakututa zegoen, lez. Uste duzuen, beste maixu, beste apukaldea duguina. Ez dugu rabi emakume batekin doa, ez da etxekuak eta haure lehak presentarako. Eta Jesus, bintzen emakumeekin, ikusten dugu organietan erakuntzerakoa, hain normal, hain eguneko, bintzen zela emakume. Eta ez emakume etxe horreko baina ere, espresatua, edo kalego horrela botatakoak eta konstituzioak bizizirenak ez da. Hau ikusita, gaur egun, arlo askotan, garriko gauke. Jesus horretik, zer gauke, aitaren da baren. Zer dago? Zertan ari zara? Horretik, Leiz askotan, ez beratzen da, ia emakumeak praktikatu duen ala ez. Eta Jesus, bere dekoratan, emakumeak egia egiten zuten. Eta testigatzen ematen zuten, hitz egiten zuten beste aurrean. Eta guk horretik, egia gara ez da detzen, ondo da, emakumea paisa, bai ez, apaiz goalez, baina, irakatziko no, bai, irakatzi leke, baina ez kumpitotik, ez gizonen arroa da. Gizonen arroa da. Aspalditik, horreta, 2000 urte da gehiago, Jesuseko horrako oso postatu zituen. Ezabatu zituen. Eta esan zuen, jaik bere horrean ez dago, ez gizonik, ez emakumerik, ez esklaburik, ez librerik, ez herriko durik ez atzerritan. Da, batinek alde dira. Jesusek berdintasunera, parekotasunera ekarrituen bere bizipenak emakumeekin. Bere egin ekartzen zen eta solasean libre ibiltzen zen gizonekin bezala. Ez dugu ulertu Jesusen mesua. Ez dugu ulertu Jesusen mesua.
gaur egun, kristauok garela esaten dugunok, Jesusen jarraitzaileok, ez dugu ulertu mezua. Ez dugu ulertu mezua. Eta utziko desuari baten atzera jotzia. Apa, hortxe. Ez garrerako joten ditugu da. Eta joaten garenean, aurretik ipetzetugu esan digutena, entzun duguna, antzeri dekurru behar duguna, ja, agiruta daukagu, badorean kotzen dugu, esan dakoa, ez benetan jartzen duena. Egia esan, jainkoak errespetu egiten dut gizakien erabakiak. Jaiko izan da bai, eman ditu pausuak guk uste diogun arabera. Guk erabakitzen badugu ez, predikatzera bakarrik gizona? Jaiko ez dukatzen instigaziotik, xtako! Bueno, ez zuen erabakia bada. Asunto da gaur, etorre da hitz egiten, ez dugu negaldu, zein dalde gauko izatea izan gura, indarkeria. Parekotasuna, berdintasuna. Lehen esan duen bezala, Jesus da denean eredua. Letran nagusi. Pantzez, sendotuta, kaskun nagotuta, edo gorrez nagotzen duen esan. Hori da eredua. Baina orain ez dugu hartu dira bezu. 11 aldiz irakurri du, baina ez dugu ikusten ez gure iritziak, gizarteak, inguruan esaten diguten. Zer sinestu, nola sinestu ez egin dago. Huietzen hori. Jesusuk esan zian, bertoko batzu beratzetik ezen bilenean nuna harrapatu jokuzkanpo harrapatzen bali bazuten oze, eta esan zieten, erratu egiten duzue, eretxizulako idatzia, ez dakizkizulako, ez dituzulako ezagutzen idatziak. Nola? Ezagutzen. Eta hori gertatzen da, horrela hitz egiten esaten da, honetaz Jesus hartu dudanean arlo honetan, iturburu ez dela joaten. Hitz egiten da, Biblia esan dinoen, zer ez dinoen, baina benetan ez dugu irakurri. Bueno, hortxe dago, ez da, erronka. Kapaz ezin dut gara beste ditu dutetan. Jesusen eredua martxan ditzen. Gure bizitzan benetan jabetzen behartaz. Ego bidapena da hori izan. Irakur dezagun Biblia, baina benetan esaten duena. Benetan idatzita dagoen. Eta zerbait bada zara usartzen gure moldeetan, gure inguruko, gure pentsamendu pertsonal edo gizarteak agirutako edo ez bada sartzen, ez ezagun bota ez esan, azkean ez du balio, atxineko liburua, ez, baliteke ni egotian ezko gara. Ikusi egun nola bera? Eso esan egongo balitz, zaren karrera, zara asko ni bezuzuko duen, ez da, gauza, zer, gaitaren gora bera bezala ikusi, zer esan asko. Eta, bueno, hau izan da nire, ez da, hausnarketa edo nire pentsamentu gaioren gora bera. Eta nire esperientzien arabera ez da, indarkeria zerbatzen ez da askotan galtzen diate, nola moldatzen zara beste gizonekin eta garen den astoekin horretan. Bueno, ez dira astoa.
galdera bat, zer niko, zegoen ere. Eta tipo, bueno, lasai, espiara, behar dago horretxe, jarrak ez espiara. Terzenerako, nik goiak goi den ikusi, eta espiara gutxi zuen handi. Eta eragoetan, egatu zurutik, salto egin numean. Goiak gozan, egin hori duzu? Egin da. Askotugu jartzen diogu gure zerak, ezta? Mugak, ezta? Nik siniztutenago, gizonezko batek, kapaz dela, kako horratzekin tapete poli bat egitea, eta dago batek kapaz dela, eta oso kapaz, eta ezagutzen duen kalera, emakumea, zera, plaka egiten horrelak, elektronikoak eta soldatzen dituztenak gizona baino. Zegotzen dela, bere lana hori izazela lepora askoan. Bueno, hori txarte, eskerrik asko, konbitagaitik, eta espero dute, zerbait aznorketa honek, lagundu bat edo pentsa erazi, edo diskutitu dugu bai, galderi baldi badago, edo ez? Hori zen. Carmelek dion bezala aurrera, ez da importatzen goeratan, beti aurrera. Eta, mila esker Carmele oso ona izan da, benetan, eta txapelo bat.